Atzo amaitu ziren aiarako jaiak. Hiru egunetan zehar, hainbat ekintzetaz gozatzeko parada izan dute arespalditzara gerturatu direnek. Ostiral arratsaldean hasi zen festa, txupinazoarekin eta aiara dantza taldearen emanaldiarekin. Aurten Fundación Aldai da aiarako jaietako pregoilaria, nola jaso duzue ore hori? Bueno, ba, guretzat oso ardura garrantzitsua da, zeren pertsona askorekin lan egiten dugu eta fundazioa urte asko darama hemen arrespalditzan lan handia egiten pertsonekin. Zein da konkretuki fundazioak egiten duen lana? Ba, jende nagusiekin lan egiten dugu, batez ere babesten eta zaintzen dugu, gainera ekintzak egiten ditugu beraientzat eta bueno, denbora guztia beraientzat da. Zer espero duzu zuek aurtengo aiarako jaietatik? Ba, gustatuko litzaiguke pertsona nagusiekin egotea, baina denborari begiratu behar diogu eta pizkat zaila izango da, batzuk dira oso nagusiak, beste batzuk limitazioak dituzte eta hori da gertatzen dena. Aiarako pregoilari bezala ze mezu helaraziko zeniokete aiarako biztanleei eta aiarako jaietan disfrutatzera etorriko den mundu guztiari? Bueno, ba, batez ere fundazioak nahiko luke pertsona guztiak parte hartzea jaietan, aiarako jaiak oso garrantzitsuak dira guretzat eta batez ere errespetuz parte hartzea. Hemen ditugu ja 2018ko aiarako jaiak, zer espero duzu aurtengo jaietatik? Bueno, ba, lehenik eta behin eguraldia errespetatzea eta euririk ez egitea. Eta bueno, azkenean partaidetza, ez? Jendea gerturatzea, jaietaz ba, gozatzea, eta hori da azkenean udalatik bilatzen duguna, baita ere eskerrak ematea aiarako elkarte eta talde guztiei, zeren beraiek izaten dira jaiak iaia lan guztia egiten dutena, orduan udaletik beraiei eskerrak ematea, eta baita ere gaur Fundazio Aldai pregoia ere, baita ere ba, eskerrak eta nolabait bere lana aitortzea, ez? Aurtengo egitarauak ze berrikuntza dakar aurreko urtetako arekin alderatuta? Bueno, nahiko berdina da, urte honetan karakola da baita ere izango dugu bihar, ez? Apurrentxe eguna falta behar ez dena, ez? Eta, bueno, ba, hori da batez ere, baita ere duatloia dago beti azken urteetan bezala, ez? Eta, bueno, ba, hori goraipatzea nahi dugu, ez? Autobus baita ere zerbitzu martxan dago, gaur eta bihar, nolabait jendea kotxean etxean usteko eta autobusa erabiltzeko. Eta, bueno, bihar egongo da baita ere Itxaurren ikastolako aurren danborra da, eta, bueno, baita ere ba, jendeari animatzea etortzeko, ez? Eraso sexisten aurrean lanketa bat edo martxan dago, apur bat horren inguruan azalpenak o argipenak ematerik? Bueno, bai eta gaurko egunean, zeren bueno, gustu daukagu buruan atzoko sententziaren hori, sententzia, ez? Eta nolabe baita ere udala gaur egin du adierazpen instituzionala bat. Eta bueno, ba, gauza guzti hori gertatu ez dadin, eta nolabait jendeari horrelako kontzientzia hartu dezaten, ba, jaietan zehar jarriko dira zapiak, gaur nik daukadan pulseratxoak, eta baita ere hor jai sonan edo dago beldur bariko gune bat, eta nolabait jendea baita ere horrelako kontzientzia har dezagun, ba, ez da ez, eta bueno, ba, hori bai jaietan eta baita eguneroko jardun aldietan prentzet edukitzea, ez? Goizeko ordu txiletar arte luzatu zen ostiral gaueko parranda. Larun bat goizean aldiz, aurren danborradak eta azokak hartu zuten gau paseroen lekukoa. Goizeko ordu txiketara arte luzatu zen ostiral gauean jaia arespalditzan, baina larun batean goizeko lehen ordutik egon zen giroa herrian. Azoka, barraskilo dastaketa eta aurren danborra da egon ziren besteak beste.
arratsaldean aldiz aiarako duatloiaren txanda izan zen. Zerua odeitzu egon arren, ez zuen euririk egin parte hartzaileen zorionerako. Eta helduen txanda izan zen lehenbizi duatloian eta jarraian egin zen helduen norgehiagoka. Sasi eta Zuriñe Frutos gailendu ziren herrigunea eta inguruko hainbat zelai zeharkatu zituen norgehiagokan. Igande arratsaldean, jende ugari elkartu zen, dantza plazaz gozatu eta jaiei amaiera emateko.